Kompresorekin, hainbat aplikazio desberdinetan, dijoazte guretuko zuen. Eta hor, eta gero, kodifikatu maila aplikatzen, baizik beste desberdinekin. Eta torloju gintzari dagokionez, eta zinegotzi, sailburu orde, eta batez be gaur Panelfisaren arduradunok, bai errektore kontseiluaren ordezkari zaretenok, eta baita langilegoaren ordezkari zareten guztiok. Jaun Andreok, egunon, eta eskerrik asko, horrela hasi behar dut, eskerrik asko esanez, zuen gonbidapenagatik, eta zuen proiektua bertatik bertara ezagutzeko aukera emateagatik, bai bideoagatik eta baita izan dugun bileran jasotako azalpenengatik eta baita hemen atzean ditugun horma irudien azalpenagatik ere. Bada bai, 25 urte baino gehiago dituena Panelfisak, baina 25 urte dira izaera honekin betetzen dituzuenak eta beraz zorionak zentzu horretan 25. urte horren honegatik. Kooperatibaren iragana, oraina eta etorkizuna aurkeztu egin diguzue. Antolaketa eredua, kalitatea, berrikuntza edo nazioartekotzea dira Panelfisaren proiektua bereizten dituen ardatzak. Alde batetik, autogestioa, hor dugu idatzita, autokudeaketa, eta langileen partaidetzan sakontzea. Automotibaziorik edo automotibazioak elkartzen gaitu, esaten duzu edo diozue automotibazioa. Egia esan, esaldi motibatzailea da. Pertsonak dira, Aitorrek esan egin duen bezala, Panelfisaren balio nagusia eta hori da beti edozein proiektuaren garapenaren ardatza. Bigarren gakoa, teknologia berrien bitartez ekoizpenaren kalitatea bermatzea. Hau, ezinbesteko konpromisoa da hain lehiakorra den zuzen eta zuen merkatu honetan. Eta hirugarrenik, berrikuntza balioerantzia eskaintzeko. Balioerantzia berrikuntza oinarrituta. Argi dago, 25 urte hauetan, berrikuntza eguneroko konpromisoa bihurtu duzuela edo barneratu egin duzuela. Argi dago baita ere bezeroaren eskariei begira dagoela zuen proiektua. Eta azkenik, bukatzeko nazioartekotzea. Merkatu global batean murgilduta zaudete eta zuen leku propioa irabazten ari zarete alde batetik esportazioa gehituz, bestetik, aipatu bezala, Mexikon fabrika berria irekiz eta nafta merkatura irekiz. Autogestión y participación, calidad, innovación, internacionalización. Estas son las claves de vuestro proyecto y os puedo asegurar, como lehendakari y también en nombre del conjunto del Gobierno vasco, que son también las claves de competitividad económica de nuestro país. Un modelo de crecimiento económico que funciona, un modelo que ha encadenado ya 5 años de crecimiento y creación de empleo
Y hoy aquí en Panel FISA puedo decir que compartimos una misma visión y una misma misión, situar a la persona en el centro de la actividad social y empresarial, aunar desarrollo humano y crecimiento sostenible. Se trata de un objetivo que nos une y por el que debemos seguir trabajando juntos. Hemen beraz oso argi ikusten dugu eta zuek erabiltzen duzuen esaldi batekin bukatu nahi dut, Panel FISari zuzendutakoa, giza garapena, bidezko garapena eta garapen iraunkorra. Hori da laburbilduz Panel FISaren xedea eta hori da baita ere Euskadiren eredua. Zorionak beraz, 25 urte hauetan egindako ibilbideagatik eta eskerrik asko berriz ere zuen etorkizuneko proiektua gurekin konpartitzeagatik. Eredu bat zarete, benetan eredu bat zarete, Aitor, Satur eta gainontzeko guztiok, eredu hori indartzeko eta zabaltzeko erakusten duzuen gogoa eskertzekoa da benetan. Zorionak eta eskerrik asko.